Orain dela zenbat denbora ez duzula zure kirolean hobekuntzak nabaritzen, zure errendimendua geldiketa bat sufritu du? Guk 3 entrenatzaile gara. Alde batetik Nairak entrenamendu pertsonalak gidatuko ditu. Beste aldetik Jeraik lagunduko du entrenamendu horiek aurrera eramaten, dieta baten jarraipena eginez. Eta amaitzeko Leirek musikarekin ematen diren klase gidatuak aurrera eramango ditu. Izan daiteke denbora eta motivazio falta arazo bat izatea, edota bezeroa jarraitua ez izatea eta horregatik gutxiago entrenatzea. Multitraining boxen denbora ez da arazo bat izango. Bezero bakoitzak izango duen entrenatzailearekin batera, bere helburuak betetzea lortuko du, entrenamenduen edota dietaren jarraipen desberdinak egiten, bakoitza bere egoera pertsonalera moldatuz. Horretaz aparte eta musikako klase gidatuak eskantzeaz gain, motivazioa ere eskainiko dugu bezero bakoitza behar duen neurrian. Orduan, zure kirolean hobetzeko gogoak badituzu eta gainera entrenamenduen eta elikaduraren jarraipen zehatz batekin, hau da zure lekua. Informazio gehiago nahi izatekotan, sar ezazu gure webgunean, zure zain gaude.